STEM hezkuntza ereduak zientzia, teknologia, ingenieritza eta matematika arloak barnebiltzen ditu. Helburua da disiplinarteko ikuspegi batetik modu integratu batian lan egitea, arloien izaera konpartimentatua alde batera utzi eta eguneroko arazo errealetan oinarrituta. Bai, ikaskuntza testuinguru esanguratsuak eta errealak ikasliei eta oro har pertsonei eskainiz. STEM hezkuntza ereduak oinarri moduan badu metodologia aktiboetan estia, nun ikaslea ardatzan, bera dan bere ikaskuntza prozesuaren protagonista, eta arazo errealen ebazpenaren bidez, trebatzen da bai, arlo horietako alfabetatze edo espezializazioan, zein 21. mendeko kompetentzien garapenean. Hori baita, geroz eta aldakorragoa eta konplexuagoa den errealitate bateri erantzuteko behar dugun ezagutza, tresnak eta oro har konpetentziak. STEM hezkuntza eredua ez da zerbait berria, egiten duen ekarpen berria da arloen arteko integrazio horren antolaketa. Eta horra asmatu egin beharko genuke ikasleen interesak eta eskola kurrikuluma bateratzen. Aldala, ikaste prozesu pertsonalizatuak ere eskainiz, non ikasliak ere, bere erabakixak ere hartu alditsuan. Teknologia gure bizitzan errestasunak ekarri dizkigun moduan, imaginaezinak ziren inpaktu sozial eta kulturalak ere ekarri ditu. Horrekin batera automatizazioak lanpostuen eraldaketa ere badakar, batzuk desagertuko diran moduan beste batzuk sortuko dira. Eta zalantzan jartzen dugu ia orain arteko hezkuntzak jarraitu aldaben, badakagun errealitate berri honi erantzuten. Geroz eta konplexuagoak diren erronka horien aurrian ikasleak pentsamendu kritikoan hezi behar ditu, geroz eta garrantzitsuagoa izango da konpetentzia zientifiko-teknologiko horiek garatzia dugun egoerari erantzuna eman eta alternatibak eraiki ahal izateko. Errealitatean, edo lan merkatuak egon aldian lanpostu ezberdinek ez da delako bakarrik ezagutza bat modu konpartimentatuan eskatzen, globalagoak dira eta disiplinartekoagoak, orduan horri nahi dotzagu erantzun. Beti ere kontuan hartuta, adibidez, ikaslien interesak eta horrek eskola kurrikulumarekin dakan lotura, hor dago gakoetako bat, eta hor asmatu beharko genuke. Gainera, arrakalak geroz eta nabarmenagoak dira gure gizartean eta horrek eskolan inpaktua bai badaka, bertan azalarazi egiten dira. Bada teknologia arrakala oso presente dakaguna, baita genero arrakala ere eta bestelako arrakala batzuk. Eta gure egin beharra eskolatik behintzat bada danendako aukera berdintasunian estia. Pentsatzen ditugunean ikaste-irakaste prozesu horiek pentsatu egin beharko ginuke baita, adibidez ze baliabide erabiltzen ditugun, ia ikasle eta eskola guztitxetaken baliabide horiek erabiltzeko aukera. Diran libriak, horre gogoeta inbiko ginuke. Berdin, azkenian txiki-txikitatik aurrei emoten detzegun mezuekin, erabiltzen ditugun baliabideekin. Ari gara euren aukerak eta hori baldintzatzen, eta genero ikuspegixak kontuan hartuta, irakaslioi badagokigu aukera horiek zabaltzia, eta adibidez, STEM arloan emakume zientzialari eta ingeneruen lana ikustaraztia, erabiltzia erreferente moduan, gu geu irakasle moduan bebai egiten dugun horretan arreta jartzia, ikustia zelako mezuak helarazten detzeun, gure gelan eta eskolan dauzen ikasle eta pertsona guztiei, eta hor jarri biko ginuke gure arreta. Eta etengabe berrikusi gure praktika eta buruan oso presente eduki denontzako eskola nahi dugula. Dugun errealitateari erantzuteko STEM hezkuntza ereduak hainbat oinarri ditu, aipatu duten moduan, inklusioa bada ardatz nagusietako bat, eta testuinguru horretan kokatzen da STEM hezkuntza eredua. Beste ezaugarri nagusienetako bat da disiplinartekotasuna edo ikuspegi globala, arloen arteko integrazioa. Beste alde batetik da, komunidadian
kokatutako arazo egoerak ekartzia ikaste-irakaste prozesuetara, ikasleekin interesekin konektatuta daudenak. Beste ezaugarrietako bat, esango ginuke, kooperazioa dela, ikasleen arteko elkarrekintza hori bilatzen da, arazoei ebazpenak topatzera bideratzen ditugunean ikasleak. Beste ezaugarrietako bat, esango ginuke, badala ikaste ibilbideen pertsonalizazioa, izan ere, arazoak ebazterakoan emaitza bakarra ez dago, edo emaitza posible bakarra ez dago, eta horretara ailegatzeko gainera bide ezberdin posibleak daude, eta ikasleak horiek esploratzera bideratu nahiko genituzke. Beste ezaugarrietako bat da, ikasten ikasi edo learning by doing eredu horretan kokatzia, nun ikaslea bere ikaskuntzaren protagonista den, berak esperimentatzen da den, berak deskubritzen da den, eta ingenieritzak dakan prozesuan esperimentatzen duen. Arazo egoeran kokatzen da, aztertu egiten da, ikusten da, zeintzu diran problematika horren zehaztapenak, erabakiak hartzen ditu, ideia ezberdinak pentsatzen ditu, ideia horiei garapen bide ezberdinak emoten dutze, esperimenta hau itxen dau, testea hau itxen dau, ikusten dau, zer dauan ondo, ze ez jaken hain ondo urten, zer egin aldaben hobetzeko, eta berriro bueltatzen dira testeatzera, ez? Eta prozesu hori da interesgarrixa. Azken finean, horbe badagoalako autoebaluazio prozesu bat, ikasle horiek doiazen deskubritzen, zein bide izan aldan egokixena, eta zein izan aldan aukerarik onena eurek nahi daben hori lortzeko. STEM hezkuntza ereduaren ezaugarriak errealitatera eramateko adibidez aukera on bat izan daiteke robotika. Robotikak azken finean integratu ditzen ditu ezagutza arlo ezberdinak, bai matematika, zientzia, horri gehitu aldiogu bai programazioa, adimen artifiziala, eta bada aukera bat, esperimentazioaren bidez eta manipulazioaren bidez ezagutza arloak modu integratu batian lantzeko eta ingenieritzako prozesu hori bizitzeko. Gainera, robotikaren bidez ere balio ezberdinak landu ditzazkegu, bada adibidez baliabideak aukeratzerako orduan, bai hardwarea edo softwarea, hor aukeraketa bat egiten dugu eta kontuan hartu dezakegu adibidez inplikazio dakan software edo hardware librea erabiltziak. STEM hezkuntza ereduan irakaslea gakoetako bat da, eta horretarako oso garrantzitsua da irakasleen formazioan eragitea. Horretarako adibidez, zuezin irakasleen prestakuntzan STEM arloak landu egiten ditu, modu praktiko batian. STEM hezkuntza ereduak eraldaketa eskatzen dabelako ez soilik kurrikulum mailan, baizik eta administrazio, komunitate, egiteko modu mailan. Eta hor artikulu hau egin beharko genituzke aliantzak, arlo bakoitzaren aukerak eta erronkak identifikatuz eta disiplinartekotasun hori danon artean eraikiz. Badakigu, paradigma aldaketa garrantzitsua dela, zaila dela bide hori bakarrik egitea, eta horretarako komunitatean lan egitea ezinbestekoa litzateke. Horretarako, hezkuntza arautuan ikastetxe mailan lan egin dezakegu, STEM arloak garatzeko planak antolatu ditzakegu, baina hortikan haratago ikusi dezakegu, bakoitzaren herrian, eskualdean, STEM arloak lantzeko dauden aukerak, zeintzuk diran, sinergiak identifikatu eta elkarrekin aurrera egin.